bueno, aurrena eskerrak ematea Olano jaunari, gurekin akorratzatik, gaur egun ez talako gutxi. Eta gero, bueno, ba esan, hamen daudela, nire lankide danak hamen atzian. Eta esan, ba, TSko egoera benetan larri dala, gure langabeziare agortzen nahi dala, eta TS duin eta berri bat iriki berdala oain. Oferta baditugula eta epaile eskatzea, ba, erabaki hartzeko lehenbailen, erabaki on bat hartu dezala, lanpostu duina sortu ditzala, eta ia tonon artean aurrera hartetze duen instituzioen launtzarekin. Beraz, eskerrik asko. Egun bizi dugun krisiak ez du atera biderik bestelako eredu bat sortzeko gai ez bagara. Beraz, argi dago, 21. mendeko Euskal Herriaren ehun sozial eta produktiboa gaurdanik eraldatu behar dugula. Erronka hori eragile sozial, sindikal eta ekonomiko guztiona bada ere, instituzioetatik ere iparrak enplegu duin eta iraunkorra sortzea izan behar du. EH Bilduren iniziatibaz bestelako eredu bat eraikitzen ari gara Gipuzkoan. Eta horretarako tokiko garapena hartu du oinarri, eraikuntza goitik behera baino betik gora egin behar baitugu. Izan ere, Gipuzkoan enpresen 80% txiki edo ertainak dira, eta esan behar da, hamarkada luzeetan ahaztuak egon direla. Gogoratu dezagun, EH Bildu Aldundira iritsi ginenean, 2011an, enpresa handiak bakarrik zirela diru laguntza guztiak eramaten zituztenak. Enpresa ertain eta txikiek ez zuten, ez denborarik, ez aukerarik, ez baliabiderik, diru laguntzak eskatu eta lortzeko. Haatik, legegintzaldi honetan laguntzak jasotzen dituzten enpresen eta eragileen kopurua igo eginda nabarmen, lehen baino 141 eskaera gehiago jasotzen dugu. Tokiko garapenaren filosofiarekin eraldatuko dugu errotik gure ehun produktiboa, eta horretarako zuzenean industriak egun dituen erronkei heldu behar diegu. Ez baitira gutxi. Azken urteotan, industriako enpresak itxi eta lanpostuen galera itzela bizi izan baitugu. Honen aurrean, krisiaren eraginagatik edo sistema beraren ondorioengatik, arazoak dituzten enpresentzat zerbitzu tekniko publiko bat eskaintzea behar beharrezkoa da. Eta huxe da, EH Bilduren egitasmoa. Enpresa txiki, ertain eta kooperatibentzat, aholkularitza zerbitzu publikoa eta unibertsal bat eratuko dugu. Alde batetik, TS Fundiziones bezala, isteko arriskuan dauden enpresak salbatzeko zerbitzua izan behar du. Eskualdeetan edo sektorean duten eraginagatik, bere lanpostu kopuru garrantzitsuagatik, edo eskualde edo sektoreko muturra direlako, motorra direlako, estrategikoak diren eta arriskuan egon daitezken enpresekiko txoke planak martxan jartzea lehentasunezkoa da. EH Bilduk ez ditu enpresa hauek erortzen utziko, ez TS eta ez beste inor ere. Eta edozein kasutan, gure eskuetan dugun guztia egingo dugu deslokalizazioak eta enpresa itxierak saihesteko.